Kaixo lagunak, bideo tutorial honetan ikusiko dugu nola deskargatu albisteak eta blogetako mezuak liburu elektronikoan irakurtzeko. Horretarako erabiliko dugun aplikazioa Kalibre du izena. Martxan jarriko dut. Kalibre liburu elektronikoak gordetzeko, konbertsioak egiteko eta liburu elektronikoen kudeaketa egiteko aplikazioa da. Kasu hontan guk erabiliko dugu internetetik egunkeriko albisteak eta blogetako mezuak jeisteko eta horrekin liburu elektronikoa sortuta goizero liburu elektronikoetik irakurtzeko albisteak. Horretarako erabiliko dugu eskuratu berriak atala, haren eskuinean klik eginda planifikatuko dugu, esango diogu albisteak nondik lortu nahi ditugu. Gehitu personalizatuteko albiste iturri berri bat, eta sortuko dugu formula bat, jarri behar diogu izen bat, esate baterako albisteak, eta guain erabaki behar dugu ze aintzintasunko mezuak eskuratu nahi dugu. Egunero gure asmoa baldin bada aurreko eguneko albisteak irakurtza, orduan esango diogu egun bateko tartearekin deskargatzeko, eta posible dugu ere markatu maximo bat albiste kopuru maximo bat fitxategi handiegi ez izateko. Eta guain esango diogu ze albiste iturriak nahi ditugu. Esate baterako jarriko diot berriak, eta orain berriaren URL-a lortzeko egingo dut jarri interneteko navegadorea martxan, eta berriaren web horrira joango naiz, berria.info, eta hemen dugu bere RSS arpidetzak egiteko, hor klikatu, eta posible dut arpidetu edizio jarraira, edizio jarraiak eguneko dozena bat albiste nabarmenenak jisten ditu, edo bestela posible dut atalkako albisteak jeitsi. Kasu honetan jeitsiko dut edizio jarraia. Hemen agertzen zaigu, eta hautatuko dut bere helbide edo URL-a, kopiatuko dut, pasako naiz Kalibrera, eta Kalibren itxatziko dut bere helbide hori. Eta egingo dut gehitu jarioa. Horrela ja albistetan berriak sartu dut. Orain beste blog pare batenak jarriko dut. Esate baterako sustatu.com, jarriko dut sustatu, navegadorera joan, eta sustatu.com idatzita, sustatu blogera joango naiz, eta bere RSS-a bilatzeko eskuinean hementxe arpidetu, Twitter, Facebook eta RSS-ak. RSS-ak dira interesatzen zaizkidanak, eta bere URL-a kopiatuko dut berriz ere, kopiatu, Kalibrera joan, eta hemen itxatzi, paste. Eta gehitu jarioa. Badaukat berriak albisteak eta sustatuko mezuak. Beste bat, esate baterako, zuzeu bloga. Horrela egingo dugu nahi dugun blog eta egunkari guztiekin. Berriz ere navegatzailera, eta oraingoan zuzeu blogera joango naiz, eta arpidetza egingo dut. Hementxe kopiatuko dut URL-a, kopiatu, eta Kalibren itxatzi. Zuzeu eta sustatu propagandan bidez finantziatzen dira, baina hemen berriaren kasuan bueno, lehen gehituko dut, ja berriak sustatu eta zuzeu,
eta orain egingo dut gehitu formula albisteak, eta hoia prest dago. Itxiko dut, eta deskargatu baino lehen komentatuko dut, jaketa albiste berriaken albisteak jaitsiko dugu, komeniko zan, berria.infora joan, eta berria lagunera joan, berria lagunak, zistada bat egiteko, jaketa deskargatu behar dugu doainik bere albisteak, gutxienez arpidunak ez bagara, komeniko zan egitea berrien lagunak, hemen gure datua jarri eta zenbat dirua urtean 100 euro, 200 euro, gure datuak, posta zera kontu zenbakia eta ekarpen bat egiteko berriakera. Bueno, bueltatuko gara kalibrera, kalibrean ja badugu planifikatuta personalizatuta gure deskarga, orduan oen egin behar dugu deskargatu planifikatutako deskarga hori, deskargatu orain, eta hor ikusten dugu eskuratzen ari da, segundu batzu behar ditu, deskargatu du, hemen daukagu, 200k gutxi gora bera, eta posible dugu hemen ikusi albisteak, hemen daukagu alde batetik berriaken albisteak, hau da, lehenik eta bain agertzen da aurkibide bat edo laburpen bat, eta gero ja albisteak garatuta. Eta berriaken albisteak eta gero agertuko zaizkigu zuzeukoak eta hauek dira berriakenak, eta hauek dira parkatu sustaturenak eta gero zuzeukoa. Ja dana prest liburu digitalean irakurtzeko. Orain geratzen zaigu bigarren pausua dela eskuratu dugun fitxategi hori liburu elektronikora pasatzea.